batean, txori bat etorri zen. Txoria? Txoria. Txori mane kapela zuretzen. Eskerrik asko. Gurean ez existitzango. Untxia etorri zen. Untxia. Amigo! Eskerrik asko egingo burua. Ja dut kapela ipintzeko. Tximeleta etorri zen. Tximeleta. Eskerrik asko tximeleta. Bueno, espere segun. Eskerrik Miguela etorri zen. Aurrera, saltoka. Miguela, saltoka. Saltoka aurrera. 1, 2, 3, animado. Porka, zure, asko. Eta denok batera abestu zuten.